guztien asteburu osoan zehar Artzinegan lakarpi bizikleta klasikoen ibilbidea egongo dela, baina txirrindulak ez dira izango egun hauetako protagonista bakarrak. Larun batean, Amurrion 17. gazte eguna ospatuko da. Luiaondon Euskadiko bolo txapelketa. Arrankudiaga Zoioko Matxinkortamendi taldea Pirineoetara irteera egingo du. Laudion, 3. sake topaketa. Etxaurren ikastolan, umeen jaia. Laudion, faktoria kolorez betetzeko aurrentzako esperimentazio saioa egongo da. Artzinegan, Artzizientzia 2024 aurrentzako jarduera eta Espartan lasterketa. Laudion, Dakar Classic kamioiaren erakusketa eta Orbeko etxean urteurrena ospatzen jarraituko dute. Laudion ere, Arro eguna ospatuko da eta amaitzeko Drungorrin 3 kontzertu dituzue. Igandean, Okondon mendi irteera eta bar festa izango duzue. Adi, Arabe Euskarazera joateko autobusak egongo baitira. Eta Laudion, umeen txirrindularitza proba eta motor ibilaldia egongo dira. Badakizue, agenda info guztia Aiaraldea webgunean ikusgai duzuela, eta asteburuon bi gurpilen gainean ibili edo ez, zukutu eskualdea!